Kaixo, Iñaki Azurmendi naiz, Beasaingo aizkolaria. Gonbidatzen dizuet Beasain inguruak eta ondare historikoak eta paraje naturalak eta auzoak ezagutzera etortzea. Gonbidatuta zaudete. Gipuzkoako lurralde historikoaren barnealdean kokatzen da Beasain, Goierri eskualdearen bihotzean. Murumendi, Usurbe eta Pagobakar mendiez inguraturik Oria ibaiak zeharkatzen du herria. 6 gune nagusi berezi daitezke Beasainen. Herrigunea batetik eta Harriaran, Astigarreta, Garin, Gudugarreta eta Aratz Matxinbenta auzoak bestetik. Beasain eta askotan naiz eta ematen duen industrialki ezaguna izan, uste dut Beasainek herrigune oso politia daukela, oinezko gune zabala, bidegorria, horrez gain ere igartzako gune hau ikusi besterik ez dago, ez gune lasai bat, eta horrez gain ere auzo asko ditugu eta naturgune zabala, Orduan, lehen hau ikusi izan ditugun Harriaran, Garin, Astigarreta, Gudugarreta, Matxinbenta, auzoak ere beste kutsu berezi badute, lasaitasuna adierazten duten kutsua, Orduan esan genezake, nahiz eta industria izan, herrigune bat politia dugula, nun merkataritza, hosteleritza zabala dagoen, eta horrez gain, baita ere, ingurune naturalak, Usurbe mendia, Murumendi ditugun. Pantanoak aukera asko ematen ditu, lehendabizi herrigunetik abiatuta, bai bizikletaz, kotxez, oinez joateko aukera dugu urtegiraino, eta ondoren urtegitaz gozatu, Urtegiak ere bere ibilbidea du, 3 kilometro eta erdi inguruko ibilbidea, eta hori ibilbide erabat edo oso laua da, bai oinez egiteko, lagunekin, familiarekin, bizikletaz, eta horrez gain, baita ere, egun pasa polit bat egiteko aukera ere ematen digu bertan eguna pasatuz. Beasaingo Harriaran auzoan dago izen bera hartzen duen urtegia. Urteko ia 2,5 milioi metro kubikoren kontsumoa asetzeko eraikia, Goierriko 33.971 biztanleren beharrizanak betetzen ditu Harriarango urtegiak. Urtegiaren uharkak 57 metroko altuera du, eta uhatean Nestor Basterretxearen usoaren eskultura. Loinazko Andra Mariaren ermita Loinazko auzo landatarrean kokatuta dago. Ermita barruan Erdi Aroko Andre Mariaren irudia. Auzo horretakoa zen hain zuzen Loinazko San Martin. Aipatzeko modukoa da bertatik ikusten den Beasainen panoramika, txindoki atzealdean duela. Loinazko ermitaren aurretik esan genezake herrigune osoa ikusten dela, herrigune osoa, atzean Usurbe eta Murumendi mendiak utziz, eta ezkerretara txindoki eta Aralarko mendilerroa dugularik eta eskubitara berriz Aizkorrikoa, Beraz, egun irikia dagoenetan oso bista politak izaten dira eta bai goizetan edo ilunabarrean ere bisteateaz gozatzeko aukera ematen du. Herrigunera itzuliz, igartza da ezbairik gabe Beasainen nortasun historikoaren erreferentzia nagusia. Erdi Aroko monumento multzo ikusgarria. Herriko eraikinen bidez, industri erroak antzeman daitezke Burdinolan eta Errotan. Gizarte historia jauregian, Beasainek bidegurutze modura izan duen garrantzia dolareko bentan eta zubian, eta erlijio sinesmenak ermitan eta gurutzean. Igartza monumento multzo bat dugu,
Horratzean igartzako jauregia dugu, agian ikusgarriena bera izan liteke, ondoren ermita dago, hemen gaur egun Santiago bidea eta egiten dutenentzako alberge edo hostala ere badago, eta bere atzean garai bateko burdinola eta hor ferreria zena bere garaian, ezta. Esan behar da berritze lanak orain bukatu direla eta oso ingurune lasaia eta polita dela hau, eta ondoren barruko irudia ikusten dituzten ere hori ikusteko aukera izango duzute. Gaur egungo Igartzako jauregia egiteko agindua 16. mende hasieran eman zuten. Aurretik, Orube berean Erdi Aroko dorretxe bat zegoen. Oraindik antzeman daitezke harresien eta oinarrien hondakinak jauregi aurreko lorategian. Bestalde, jauregiaren sotoan gordeta dago 1578an eraikitako egurrezko presa erraldoia. Esan genezake auzo ezberdinetan kokaturik ostegunetik hasita pintxopote famoso horrekin giro berezi izaten dela herrian zehar, ez? Herriaren honealdean, Igartza aldean, ondoren herri erdian eta baita ere Ezkia auzoan edo Porterian, ezta? Orduan, giro politia sortzen da iluntzetan eta lanetik atera eta lagunekin tartetxo bat hartuz, zerbezatxo bat hartzeko aukera paregabe izaten da. Kiroldegiak aukera asko ematen ditu, esan behar da kiroldegi berritua daukagula, eta bai kanpoko igerilekua, barruko igerilekua, spa deritzona ere badugu. Nik uste dut Beasain herri kirolaria dela, ezta? Bertan, futbola, saskibaloia, eskubaloia, pilota, taldekako kirol mordoa ditugu, eta ondoren ere bai korrika eta bai txirrindurako ere zaletasun handia dago, mendirako dagoen bezalaxe, ezta? Orduan inguruak ere laguntzen du kirola egiteko, eta beraz uste dugu herri aktiboa dela zentzu horretan. Beasain, natura, historia, aisia eta tradizioa.